printzipioz bozkatu egingo dugu, beraz, Bilduk bateragune auziren inguruan aurkezten duen mozioaren aldeko bozkak, bueno, mozioa, proposamenean alde, alegia, udal honek bateragune auzian entzutegi nazionalak emandako ebazpena bertan bera utzi, eta Arnaldo Otegi, Rafa Díez, Miren Zabaleta, Arkeiz Rodríguez eta Sonia Jardinto aski usteko eskari egiten du. Alegia, proposamen horren aldeko bozka zen. Beraz, bueno, berriz atxeta ditu guztu horrek. Absenz? Abestuizu. Ez ezkoa. Ezkoa. Amar, iru. Bueno, eta sortziaren bezala, galdera.